gure babesle berria Redline Mekanika izango da, hemen bertako enpresa gazte bat, Takebako lehen mailako taldeko babesle bezala. Guretzako oso pauso garrantzitsua da, gure lehen taldeak horrelako babesle bat izatea. Oso garrantzitsua ere bertako jendia, inguruko jendia deula, Tolosa ingurukoa, enpresa gazte bat da, eta bueno, denon arten ea bultzadatxo bat emateko gai gean. Nik lehenabizi eskerrak eman nahiko nizkioke Redline enpresari, beraien babesa oso garrantzitsua dalako bezalako liga baten behar dian exigentzia betetzeko. Aurtengo denboraldia, bai dala pixa berezia guretzat, baja garrantzitsuak izan diteulako, eta alde hortatik, taldeak behartzun zerbait berpizteko, eta iritze patrozinadore berrian presentzia garrantzitsua izan daitekela taldearentzako, ikusteko goendik babesa aukaula herri mailan eta garrantzitsu sentitzeko. Eta baita gustatuko litzaidak aipatzea, taldeak nobedade bila dagoen horretan, jokalari berri bat izango dula iganden taldearekin. Baskoniako Arrobeitik etorrikoa jokalari gazte bat, 18 urtekoa, Mikel Basterra, eta debuta egingo du gurekin, antolatzailea da, eta taldeari laguntza handia emango dio joko antolatzen eta anotazioan, eta espero dugu iganden aurkari zuzen baten aurka lehenengo garaipena lortuko dula. Aukera hau izan gendun, Takeri babesteko, eta gehien bat iruten zaigu jarraitu duten bidea bengo bertako gaztei eta eman dizkin aukerak oso ondo iruten zaigula, eta guke nahi gendun pixkat Tolosalde inguruan ezagun bihurtzea, eta aukera hau ez dugu alperri bota, eta apostu egin dugu beraien filosofia gustatzen zaigu, eta apostatzen dugu beraien abestea.